Egin hasita noski, atepean La Fuente, atzean La Cruz, Casillas atean, atzean Salgado, Woodgate, Sergio Ramos eta Roberto Carlos. Atxeden eman behar Omera mandu baloia, Robinhorekin jokatu, lehendabiziko aukera Robinho eta gola. Robinho gola, 5. minutuan. Zidanek zelaierdian egin du jokaldi alde ere izan duela, nola nahi ere pasea bikaina. Atzelarien bizkarrera ondo sartu da Robinho eta gero uste dut hankarteri sartu diola baloia atezainari, huts eta bat, 5. minutua. Movimento ona, Robinhorena gainera kinu egin du lehenengo ikusi, oso zabalik, atzelariek oso zabalik, eta horre La Cruz berandu. Gulen egalak oso garrantzitsua izango dira, oio ondo tapatzea, eta horre torri da lehenengo aukera. Jokaldia polita Zidanek, pase oso ondo ikusi du, baina nik uste dut. Sergio Ramos. Buruz, errematea Casillas. Indurtuta. Baloi atera behar eta urrundu. Urzaize buruz, Casillas. Iraolak. Triste, gaizki ikusi genuen demoraliaren hasieran. Gurpegi, Casillas egorrundu du. Aukera Atletikek Iraola, Casillas berriz ere. Hirugarrena Orbaiz. Woodgate atera. Ronaldo, kontuz. Zizinho ere badator, Ronaldori laguntzera. Ronaldo keinu, ezkerrean bakarri da Robinho. Baloia Robinhori aukera. Kampora Robinho. Gutik Ronaldori, Ronaldok buruz, Robinhori ez dago jokoz kanpo. Haze aukera, berriz ere Robinho. Zealdea usten duten, Urzaiz ere korrika, baloia ezkerrera Urzaizi. Urzaizek ezkerrez jo, Casillas ekutz. Eta zer izango da hor, kornerra. Gravesenek ezkerraldera oso ondo, Ronaldo kontrola denbora askotxo galdu du, jokozkanpo geratu da Ronaldo bizibetaren egin area barruan bakarri Ronaldo. La Fuente kornerrera ez da irten baloia, Ronaldo berriz ere. Azkenean Iraolak endu dio Robinho, joko aldu Robinho, ez talde zurigorria Daño Beitiaren mugimendua, Daño Beitiak eramandu, Casillas ere bila, eta atezaina gaina. Ea baloi geldia garroa etxatzen dituen Atletikek Orbaize gerdiratu du, Adurize kanpora. Haze urse egin dute orain errean du hor Gurpegi eta aukera eman dio gainera Gutiri. Guti, Zizinhorekin jokatu du Gutik, Zizinho, kanpora. Zamandu. Ronaldo, eskuin aldera, Zizinhori ez dago jokoz kanpo. Aukera Real Madrid, Zizinho, La Fuente eta alboko sakea. Berriz ere aukera barruan. Hor da Guerrero erdiraketa itxia. Eta Gurpegi kanpora. Laburpenak ondoren izango dituzue. Batista erori egin dala ere Robinhori aukera Real Madrid, Robinho gerdiratu. Eta bigarren gola Real Madridek, norketa Raúl Bravo. Zelairatu berria zen Raúl Bravo. Raúl Bravo huts eta bi, Norgeaoka erabakita. Eta orain bai, Samamesko zaleak badoaz. Bai, horre Raúl Bravo asaltan bakoitzean, anoetan ere sekulako aberia sortu zuen. Eta hemen ere gola. Irri Fartxu, ordea Florentino Pérez 3 puntuak urratuko ditu. Real Madrid Samamesen amaitu da Norgeaoka, gehien txuen esan dugu. Konan, enengoak amaitu dira. Eta erabakigarriak guztiz.